behatzetik behatzi, azte borobila. Bai, azte borobila, egia esan da taldea ondo dago, eta, bueno, posik ez, 3 partidutatik 3 irabazi ditugu, taldea gorantza doa, eta, bueno, posik egoteko moduan gaude. Garaipena lortzea gain sentsazioak eta taldearen sentsazioa oso ona. Bai, baina kostau zaigu, logikoki eurak ere hasieratik zaila jarri digute partidua, eta lehenengo zatian kosta izan zaigu, ez dugu argitasunik eduki, eta pixkanaka gero eta hobeto joan gara, eta bigarren zatian uste dut gure jokoa egin dugula, eta eurak pixkat fizikoki jaitsi dutenean gu horri inposatu gara, eta posik, taldea uste dut momentu honetan momenturik onenean dagoela, ez. Bai, talde zaila da. Ikusi dugu lehenengo zatian oso parekatuta egonda partidua, oso gauza gutxi pasatu dira bi areatan, eta gero egia da bigarren zatian hobeto egon garela, eta bueno, partidua aurrera joan ala, uste dut taldeak bere maila erakutsi duela, ez. Bai, ondo, bukatzen dugu urtea, aurten partidurik galdu barik, hemen Ipuruan, gure jendearen aurrean, eta, bueno, posik, eskerrak eman, beraien laguntzagatik, aurrere bai, gauzak zailak zeudenean beti hor daude, eta, bueno, baia danon artean denboraldi hon bat egiten dugun, eta pixkanaka gorantzagoa zen, ez da? Vale.